Elexalde eta Albo auzoak. Kurtzeko plazatik urten da, Errekalde, Goikoetxe, Altamira eta Elexalde auzuneetatik zehar ibilalditxua egingo dugu. Bidea erakutziaz batera, bestek jakingarri batzupea aitatuko doguz, leku hon ikuspegi osoago bat hartu daigun. Auzuneotako etxeak, bazterrak, zelan alango balioa daben eraikin eta lekuak, ohiturak eta historiaren gainean entzundakoak. Kurtzeko plazan hasiko gara. Eskolak dagozan lekuan, Kurtze santuaren ermitea egoan lehen, eta horren errastua eida izen hori. Hor dagoz, udaletxea, eskolak, Gandasegi doktorearen izena daroenak, 1916ko iturria eta musika kioskoa. Kioskoa betiko beti izatu hori. Bai, Galdakon ganera baldea beti egonda. Beti egonda. Zeun esan. Famoso izan. Bai. Galdakon. Horre iten zen domeketan eta hola nala jaietan. Domeketan be bai. Jantzan, horre iten zan erromerie, arte guztietan, Frontoia be bertan dago, herriaren ezaugarritan mozolo eta guzti. Plazaganean, zabalganen, lehenago baserri bi egozan. Batari, ostatua esaten eutzien. Osada, erredaz, ostatue. Kortea guztien, 150 metro kuadroko kortea, kortea guztien, askak. Hoien ostatue, egitezen hoiak, portatulek, goitiko. Frontoiaren ertzetik errekalderantza joko dugu. Erreka arroari jarraituta, bidearen alde bietan topauko dugu etxeak. Aspaldikoak batzuk, barriagoak beste batzuk. Edo zelan be, lehenagoko baserri bizimodua agiri-agirian dago ondino be hortu soloetan. Bidea apurka gorantz doa. Goikoetxe izenak ondoa adierazuten dauanez. Auzune honetan, etxe doktoreak ikusiko ditugu. Etxe barriak, baserri barriztuak, eta ondino lehenagoko itxurea gordeten dabenak. Goikoetxetik, Artatza edo Irustanetik igarota, Elexaldera doan bidea dago. Baina guk hori albo batera itxi eta artez segiduko dugu aurrera. Eta txiri-txiri, auzoa amaitu eta basoan sartuko gara ia igarri barik. Behin pista hartuta, errekearen soinua lagundogula, era askotako landara eta arbolak ikusiko ditugu. Aretsak, leizarrak, altzak, albo edo platanoak, urretsak, untzorria. Une baten, eskoatara, zubitxo bat igaroko dugu. Eta, mailetatik gora igonda, olazarretarantza joko dugu. Hemen, etxeak, solo zinguraturik ikusiko ditugu, eta eskoatarantz begitu ezkero, Elexalderen ikuspegi ederra dugu aurrean. Guk, alandabe, gorantzekin godautzagu basotik atxina. Uraburu ganean, iturria topoko dugu. Premia izan ezkero, tragutxu bategaz bidea harintzeko. Hortik aurrera, Altamirarantza joko dugu. Paraje horretan gerra denporako errastuak ikusi geinkez. Lehengo mendeko 36ko gerratean, Bilbo babesteko gudariek egin eben burdinazko garrikoak bete-betean arrapau eban galdakao. Soldaduen metrailadoreentzako nitxoak, bunkerrak eta lurpeko igarobideak ondino be ikusgai dagoz leku batzuetan. Herriko jente edadekoak ondoak orduan daukan non egozan eta zelangoak ziran. Nauzien amaika nitxo. Nitxoa diez amaterean zate zementoa zeneko nitxoa. Horretik horretan despereteko. Tentxat diz zanka bat, tentxerara, zanka ez da zanka bat, txorrean da palea zinde. Bidean aurrerago azala, Altamirara helduko gara. Auzune txiki honetan, etxeak iturriaren inguruan batu eginda dagoz. Elexalderantza jarraituta,
Olabarri inguruan, galtzadea aurkituko dugu. Lehenako, galtzadea edo erregibidea Elexaldetik atxina Bilboraino ailegetan zan. Luzaroan galduta egonda ostean, zati batzuk agirian daukaguz gaur egun. Dame kaltzada abanda dute ondago ez, arrolako zin terrible gazite. Negozan inde, kamino horren ez, bidean. Da, argiek. Berdien dana kaltzada inde, errakarriaz. Horren ondoan, haizeola baten errastuape ikusiko duguz. Aldi baten garrantzi handiko kontua zan inguru honetan burdinea atera eta lantzea. Zulo horrek, gero, karabitzat erabili izan ziran, karea behar izaten zanda etxekintzarako edo soloetarako. Aurrerako, Elexaldera heldu orduan, deigarriena 13. mendeko Andramari eleizea da. Galdakaon parrokia barria zabaldu zanetik, 20. mendearen lehenengo erdian itxita egon zan. Auzotarrek gogoan daukie inguruan hortu santua eukala eta horma batek zarraturik egoala. Eraikina itxita egon arren, auzokoek beste zeregin batzuetarako erabilten eben. Andrak, errosarioa errezetako eta alkarregaz josten egiteko udetan barruko freskuran. Mutikoak orgetan egiteko, torreko erlojuko makineriagaz edota mozoloak koiuten. Goien kanpantoreztian erotzen mozoloak. Ari kuriesi egiten zuen. Hemen nago dana lehorduen, mozoloak beten duten. Bertako jaia, abuztuko Andramari egunean zelebretan izan da. Gaur egun ostera, urriko lehenengo astegoienean ospatzen dabe. Erromeria, baskaria eta etxeko generoen enkanteta guzti. Asto karrerea. Ba. Ez que hemen, lan deixit izan dana, hemen danoko ikuite ginduen astoan bat etxean. Dora astoko kuadrilla biltezan. Astoko igual, amala asto edo dana biltezean. Baserri eta landa izan da Elexalde, denboran hain urrin joan barik be. Gure ibilbidean ikasi dugunez, etxeei berezko toki izenagaz barik, bertan bizi diran familien abizenetik deitzea da normalena. Elexalden, Arbina da baserrie, irustana, gauregina, iraurgina, horrek Elixa bultan. Elixan ondoan egon zinak, Etxebarria da Zagarbina. Baserri etxe honetako jentea hartatzako iturrira joaten zan uretan. Iturri hori apartekoa zan gainera. Irustanti, ora Elixalderatza, hartzean da 100 metro garranean da iturri bet. Da iturri beten da txorro bi. Urteten neure metala, da bestea da kaliza. Ur diferenteak urteten dure. Guzur aretxa plazeak, auzokoen batzarrak dakarz gogora. Aretxa egoan Manutxuena etxearen aurrean, Ramonen taberna aurrean, auzoko gora beren gainean jardun ez, beste barriketa batzupe erabilten ebezan nurrean. Guzurrak edo erdiegiak tartean zirala, horretatik izen hori. Gaur egun, Galdakaoko hezkuntza eta kirol azpiegitura handiak dagoz bertan. Horrezaz gainera, hainbat etxe barribe egin dira. Gure bidean, aldatze paretik egingo dugu aurrera, Errekaldera, eta azkenengo zatia, hasierako bide beretik egingo dugu, Kurtzeko plazara barriz bihurtu arte. Ibilbide eterra, biribila eta sakon sustartua egin dugu, on egin.